Arratsaldeon, lehenengoz eskerrik asko denoi etortzeagatik. Arratsalde honetan, emakumeon jabekuntzarako eta berdintasunerako eskolako hitzaldira. Gaurko gaia ikasgeletan LGTB fobia prebenitzea eta praktikak eraldatzaileak eraikitzea da izenburu luzea, importantea eta oso esanguratsua, nire ustez. Hemen gurekin daukagu Jokin Azpiazu, soziologian lizentziatua, Euskal Herriko Unibertsitateko Feminismoa eta Generoa Masterra, bera oso aditua da gai horietan, feminismoa eta generoaren inguruan egindako ikerketak, hainbat ikerketak eta hainbat artikuluak ere argitaratuta ditu, maskulinitate berrien inguruan ere, ikerketak egin ditu, gaur egun hainbeste aipatzen diren maskulinitate berriak eraikitzen eta deseraikitzen, ezta? Eta, nire ustez, izenburu honetatik, bi idei oso importanteak azpimarratuko nituzke. Bata da prebentzioarena eta bestea praktika eraldatzaileak eraikitzea. Ba, ikasketetzan, ai, ama, osorduri naiz, ni oso baino gehiago, berdinen arteko agresibitateak, indarkeriak, edozein motatakoa izan da ere, mugierazi behar gaitu. Hezkuntza sisteman, ardura zuzena duten instituzioek, agresibitatea detektatzeko eta erantzuna emateko protokoloak garatu dituzte. Baina, ondo dakigu ere, eraginkorrak diren ekintzek edo programek prebentzioan izan behar dutela helburua. Agresibitatea, indarkeria, fobria, prebenitzeko, beste erlazionatzeko ereduak bultzatu eta indartu beharko lirateke. Aurten, Udaleskola Kontseiluan gai hau mahai gainean jarri da. Ordezkatuta dauden alderdi politikoek eta gizarte elkarteek, irian, ikastetxetan, berdinen arteko bortizkeria prebenitzeko, programa integrala garatu behar dela eskatu dute. Kontseiluak eta ondorioz, udalezkuntza zerbitzuak hartu duen konpromisua izan da. Gaur egun dauden programen mapa egitea, instituzio desberdinetatik bultzatuta. Helburu zehatz batekin, jakitea zer egiten ari den, eta ondorioz, non egon daitezken utxuneak detektatzea. Berez, Jokinek azalduko diguna, seguru asko, argia emango digula bideo honetan. Orduan, nik uste dut bera dela aditua, eta ez ni, argi da, eta berari emango diotitza. Ba, mi esker aurkezpenagatik, eta mi esker zuei etortzagatik, apur bat arraro egiten zaituztet, jende ezaguna gainera asko, momenturen batean gai honen edo inguruan dauden gaien batzuen inguruan jardun izan dugu eta egian pena ematen dit ez zaudetela gertuago, ez? Horrela da lekua. Azkar baldin manoa abisatuko didate itzulpenetik ere bai, bale? Ohitura badaukat azkar hitz egiteko eta... esan bezala nire izena Jokin Azpiazu Karbaio da eta esan behar duan lehenengoa agian bada ez naizela gai honetan adituoa. Hori uste dut saiatu nintzela abisatzen bere garaian eta igual berriro abisatu beharko dut ere bai, ez? Ikerlaria naiz Euskal Herriko Unibertsitatean soziologia ikasi nuen eta gaur egun esan dezaket soziologoa naizela. Eta gai honen inguruan dakidana dator leku ezberdinetatik batzutan gai batean aditua izateko denbora asko dedikatu hartzaio gai berdinari eta gai berdinaren inguruan bueltak aritzeari eta nire kasuan agian ez da horrela oso nolabait inkonstantea edo oso gutxi izan naiz konstantea LGTBIQ fobiaren inguruko lanketa honetan, ez?
Bai indarkeria matxistaren prebentzioan lan egin dut, noiz edo noiz, jardun izan naiz ba, beldur barik programarekin kolabaretzen, jardun izan naiz udaletxe edo eskola zehatzekin kolaborazioak egiten, eta noizean behin tailerrak eta horrelako kontuak egin izan ditut, hortik ideia desente jaso ditut gaur hitz egingo dudanaren inguruan, baita ere, bueno, maila instituzionalago batean edo Europar proiektu batean jardu nuen, Londresen, Gap Work daiten zen proiektu batean, eta hor indarkeriaren prebentzioan erabeta gazteekin, hor gai hori ikutzen genuen gehien bat, nerabeta gazteekin lan egiten zuten pertsonak formatzeari begira, ez? Hortik ere bai beste hainbat gauza ateran nituen, ez? Orain gaur egun beste Europar proiektu batean lanean ari naiz, indarkeria sexualaren inguruko proiektua da, espreski eta bereziki unibertsitate esparruan ematen den edo gertatzen den indarkeria sexualaren inguruko proiektua da, ez? Eta hor, buelta desente ematen ari garare bai, gai ezberdinei ez direnak zehazki gai hau, baina konexioa daukatenak niretzako edo behintzat nire buruan badaukatenak konexioa. Bestalde bai izan naiz, LGTBIQ kontu horietan aritua gehiago militantziatik eta aktivismotik, ez? Bai aritu naiz talde ezberdinekin eta kolektibo ezberdinekin kolaboratzen, eta bueno, 4-5 urteko esperientzia bat intensoagoa izan nuen herri txiki batean, Komite Arrosa ditzen zen kolektibo batean, eta hor jarduten genuen 4.000 biztanleko herri batean LGTB aktivista izatea den gauza divertigarri hortan, ez? Hoiet hortik ideia desente atera dituen, eta gainera zortea izan nuen esperientzia hori konpartitzeko hezkuntza formal eta ez formalean aritzen ziren pertsonekin, orduan beraiek ere larritasuna edo interesa bat zeukaten gai honekin, eta hortik landu izan genituen ere proposamenen batzuk eskoletan lantzeko. Baina, bueno, azkenean bizitzaren gauzak, ba, 4.000 biztanleko herri batetik norberak zer egin dezake, ba, alde egin, ezta? Eta han kolektiboan ginen 5 pertsonatik ba, pare bat gelditzen dira, eusten diote beraiek asuntoari eta asko eskertzen diete. Beraz, ez daukat formazio espezifikorik gai honen inguruan, baina bai daukat esperientzia bat, propioa eta gertukoa, bai daukat aktivismo bat gai honen inguruan, eta bueno, gaur egun beste gauza batzuen artean, ba, nire tesiare bai LGTB mugimenduaren eta aktivismoaren inguruan bada, ez? Orduan hortan ari naiz. Baina asko sinesten dut gazteleraz esaten den zapatero atu zapatos asunto horretan, ez? Uste dut eskola esparruan interbentzioa hitz egiten dugunean edo eskola esparruan eragitea hitz egiten dugunean, segurazki eskoletan lan egiten duzuen pertsonak edo hezkuntza munduan proposamenak egiten edo gauzak pentsatzen ari zaretenok, nik baino ideia askoz gehiago izango dituzuela gai honen inguruan. Eta bereziki bada izango duzuela niri falta zaidan zerbait, eta da eguneroko eta era jarraituan egiten den esperientzia hori, ez? Hortaz, segurazki nire gaur kontatuko ditudan gauzak agian pauso bat onuntzago, aruntzago ez dakitzen orabidetan. Abstraktuagoak izango dira agian, gehiago hitz egingo dut gai honen inguruan nola enfokatzen dugun eta nola pentsatzen dugun eta nondik gerturatzen garen, eta ez horren beste zeintzuk diren formulak, zerk funtzionatzen duen horren beste eta zerk ez, horretan ez dauka dalako horren besteko esperientziarik, ez? Orduan, zuen esku uzten dut, esaten dudan zerbait baliagarria baldin bazaizue zuen hizkuntza propiora itzultzea, ez? Pentsatzea hori nola eraman daiteken eskoletara, hori nola eraman daiteken institutotara, nola eraman daiteken hezkuntza esformalera, eta niri nahi baduzue uzten didazue pentsatzen nola eraman daiteken unibertsitatera, hori bai delako nik ezagutzen dudan esparru bat, ez? Hortaz, hasi nahi nuen ere bai aipatzen, bueno, pues hori nolabait nire gabezia hau aipatzen, eta baita ere, bueno, rekonozimentu txiki bat egiten, pues bai gai horren inguruan era aplikatuagoan eta era zentratuagoan lan egin duten pertsona batzuei, ez dakit nik eskuartean dauzkat ba, etxean neuzkan pare bat gauzartu ditut, besterik gabe ez dut larregi bilatu, baina iruditzen zait adibidez Steilasek kaleratu zuen gida 2015-ekoa da, ez?
eta uste dut gaur berriro begiratzen egon naiz, eta uste dut naiz eta gauza askorekin ez dut esango zuen naizela identifikatzen, esango nuke igual nik bestera batetara esango nituzkela, baina uste dut lan oso txukuna dela eta oso oso interesgarria gerturapen bat egiteko, ez? Orduan hor utzi nahi nuen ere bai, edo bueno, pues hori estanteria berdinetik atera gabe, pues Lucas Platerok eta Emilio Gomezek egin zuten bere garaian ere bai, liburu hau herramientas para combatir el bullying homofóbico, eta seguro zuetako askok baduzkazuela etxean bestelako gida, liburu eta gauza aplikatuagoak, ez? Hortaz nik saiatuko naiz askotan esaten den kontu hori, ez? Norberak zer eman dezaken eta zer ezin dezaken eman, bon, saiatuko naiz eskaintzen nik izan dezakedana gai honen inguruan izan dituan burua uste batzuetatik, ez? Hortaz, esango nuke bat, bi, iru, lau, bost, sei ideia nagusi botako ditu dala, eta espero dut horrek piztuko digula bintzat aukera igual ez dakit gero ez tabaidatzeko edo pentsatzeko. Lehenengo ideia agian apur bat ez dakit inpopularra izango den, baina lehenengo asteko bulinaren inguruan hitz egin nahi nuen. Planteatzeko nire uste apalean badela momentua bullying kontzeptua albora uzteko. Utzi behar diogulaia bullyingaren inguruan hitz egiteari, uste dut beste leku batetik eutsi behar diogula asunto honi. Barkatu, urdurinago eta egarria da. Badakizuela, bullying anglizismoa da, ez? Inglesetik datorren hitz bada. Definizioan dio itzultzen ari naiz un poco al aire, baina bullyinga badela indarra, mehatxua, koertzioa edo abusoa erabiltzea intimidatzeko edo agresiboan besteak dominatzeko. Portaera hau askotan errepikakorra eta egunerokoa da edo habituala da, eta ezinbestekoa da aurre rekisito bat edo prerekisito bat, badela pertsepzio bat erasoa edo bulina egiten duen horren partetik, badagoela, berak perzibitzen duela, badagoela indar fisiko edo sozialaren desoreka bat. Horrek desberdintzen omen du bulina gatazkatik, ez? Ez da gatazka bat, bulina ditzen diogu, ez? Eskolako bulinaren definizioa bilatzen baldin badugu, esaten du, bueno, zerbaiti bulina deitzeko nolabaiteko kriterio batzuk bete behar dituela, ez? Egon behar dela intentzio hostil, ez dakit nola esango genuken euskeraz, ez? Erasokor bat, despotere desoreka bat, errepikapen bat, nolabait deskolokatze bat eta provokazio bat. Orduan bulinak esaten dure bai, bulinak izan ditzakela efektu ugari, haien artean amorrua, depresioa, estresa, suizidiorako joerak, eta bar. Eta orduan, bulina jasaten duen pertsonak hori nolabait jaso dezake, eta bulina egiten duenak ere bai aukerak dauzka garatzeko deitzen dena desordenes sociales. Gainera, definizioa dio, más oportunidades de introducirse en actividad criminal, demonios, ze izango te da hori. Ez dakito hartzen garen, baina nik esango nuke arazo batzu dauzkagula definizio hauekin. Uste dut, nahi eta donai gabe, bulina hitz egiten dugunean, arazoa mugatzen dugula subjektu konkretuen arteko harremanera. Hor, ezinbestekoa da bulina hitz egiten dugunean, bilatzea nor den bulinaren eragilea, eta norden bulina jasaten duen pertsona. Hortaz, badago biktima bat, badago erasotzaile bat. Horrek mugatzen du harreman horretara arazoa. Eta nik uste dut ez dela egokia. Eskolaren esparruan zehazki, esango nuke, sujetu zehatzak patologizatzen dituela, alde batetik biktima bezala bakarrik ikusteko joera bat sortzen delako, baina gehien bat, uste dut, eldu hori tokatzen zaigun papela bulina hitz egiten dugunean da, edo elduak gara espektadoreak, edo salbatzaileak, edo zerbait egin behar dugun pertsona, baina gu egoeratik kanpo gaude. Beste pertsonei zeozer gertatzen zaie, gazte horiei zerbait gertatzen zaie, beraien artean ez omen dira ondo konpontzen, baina gu eldu bezala egoeratik kanpo gaude.
horrek arazo handi bat dauka nire ustez, da egitura arazoak kanpoan uzten dituela. Nik ez dut uste, ez dut sinisten benetan heterozentrismoaz hitz egiten dugunean, edo heteroseksualitate beharrezko edo behartutako hortan oinarritutako gizarteaz hitz egiten dugunean, ez dut uste benetan 15 urteko edo 12 edo 11 urteko gazteak direnik sistema horri eusten diotenak. Uste dut beraiek ari direla sistema horren reprodukzio lanetan beste guztiok ari garen bezala. Hortaz, jarrerak jarrera eta noski onartuta ardura, ez dakit esango nuken pertsonalak, baina badaudela pertsona batzuk ardura zehatzak dauzkatenak, uste dut ezin dugula albora utzi ideia hori. Duela gutxi artikulu batean irakurtzen nuen, batek galdetzen zuela estatu batuetako ikerlari batek galdetzen zuen, jo, nola da posible bullying LGTB fobikoa egotea gure estatuetan, gure estatuetatik 42 ez dute babesten, ez daukate inolako babesik LGTB pertsonentzako. Orduan, harrigarri alda, harrigarri egiten zaigu benetan, eskoletan hori gertatzea, osea, estatuak berak ez baldin baditu babesten LGTB pertsonak, nol, ez dede montre gertatuko da eskoletan, pues berdina gertatuko da, esan nahi dut, hemen ez daukagu homofobiaren edo lesbofobiaren aurkako lege bat oraindik. Baina alare espero dugu gure gazteak eskoletan portatuko direla, ba ez dakit patriarkatua existituko balitz, ez balitz bezala, ez? Beraiek izan behar dira marabillosoak eta bestela desbideratu egiten dira. Esango nuke, gazteak ez dabiltzala inongo pautatik desbideratzen. Bullying homofobikoa edo lesbofobikoa edo transfobikoa egiten duten gazte horiek ez dira sujeto desarraigatuak edo ez dira sujeto, ez dakit, okerrak. Guztiz kontrakoa dira, hain zuzen ere, gizarte honen araua era perfektuan ulertu duten sujetuak. Beraiek reproduzitzen dute gizarteak ematen duena era perfektuan. Oso patriarkatuaren seme eta alaba egokiak dira. Horregaitik, genero indarkeria hitz egiten dugunean ere ez dugu esaten indarkeria matxista praktikatzen duten edo gizonak direnik desbideratu batzuk. Ez dira desbideratu batzuk, ondo ikasi dute zein den araua gizarte honetan. Eta hortaz, gaztetxo horiek, egoera horietan murgiltzen direnean, ez dabiltza inongo kondukta egokitik desbideratzen. Ari dira egiten, hain zuzen ere, beraiei eskatu dieguna. Gertatzen dena da guk, gizarte bezala, zitatzen ari naiz hemen Pascoe ikerlari bat kanadarra, gizarte bezala ezberdintasun sozialak reproduzitzearen arduraren zati horren zati bat, ez, lan zikin horren zati bat, gure aurrei egozten diegula. Baina gero, errua botatzen diegu, guk heldutasunean ezberdintasun hori beste instituzio batzutan kokatzen dugulako, legea, politikak, instituzio soziala, kulturalak, ez. Eta orduan beraiek eguneroko interakzioan adierazten dute. Orduan, guk botatzen dugu hor sistema heteroseksualitatean zentratutako sistema soziala botatzen diegu gainera, baina gero tokea ematen diegu apur bat urrunegi joaten direnean, ez? Hortaz, esango nuke gehiago hasi behar garela pentsatzen ez horren beste pertsona desbideratuen portaeretan, baizik eta kontrakoa, ez? Portaera horiek legitimatu eta martxan jartzen dituen sistema sozialen. Azken finean, gazte horiek sozializazio prozesu batean daude. Eta ari dira, elkar sozializatzen desberdintasun hori edo botere desoreka hori onartzeko. Ari diren esaten da, gizarte honetan botere desoreka dago, emakumea izateagatik botere desoreka hori jasango duzu, gehi edo lesbiana izateagatik botere desoreka hori jasango duzu, genero arauak edo genero identitateak edo espresioak ez betetzeagatik botere desoreka hori jasan egingo duzu. Orduan, jaztaz espabilando, hau da realitatea eta ikasteko momentua daukazu. Hortan ari dira, beraiek ez dute zer asmatu, ez dute lesbofobia asmatu, ez dute transfobia asmatu, ez dute zer asmatu. Egiten duten bakarra da, gu bizigaren sistema horren reprodukzio lan bat. Eta zentzu horretan ez dira bakarrik nolabait biktimak edo erasotzaileak. Zentzu horretan dira gure sistema sozial berean eta sozializazioa agenteak dira, ez? Horregaitik uste dut interakzioan zentratu behar garela eta ez sujeto konkretuetan. Interakzioan zentratzeak lagunduko digula egoerak aztertzen ditugunean eta pentsatzen ditugunean. Pentsatzen ez bakarrik nork joduen nor,
ez bakarrik nork esan dion zer nori, baizik eta zer dagoen inguruan, zen momentutan gertatu den hori, nun gertatu den, zeren aitzakiarekin, eta horrek ematen digu irudi bat, zeinetan seguraski apenas inork garbitu alko ditu eskuak egoera horren inguruan. Uste dut, gaur egun, bai eskola eta bai beste gune batzuk, badirela fairi anuntzio ikaragarria handi bat, ez? Prisa handia daukagu eskuak garbitzeko. Jakin nahi dugun hor daukan errua, errua daukan abalimada beste bat hobeto, eta guk eskuak garbitzen ditugu. Eta aparte hartzen dugu egoera horretan, salbatzaile bezala, edo nik ez dakit nondik. Ba, seguraski ez. Hortaz, hasten garenean, interakzio horretan atentzioa jartzen eta desbideratzen dugunean begirada hori sujeto konkretuen portaeraren ideia horretatik, pues konturatzen gara seguraski kategoria horiek oso eragarbian ez hartzea oso zaila dela. Oso zaila dela, esatea, erasotzaile hau da, erasotua hau da, hor ekosistema oso konplexua sortzen direla, eta beratz, askotan, saiatzen garen kontu horrek ez duela funtzionatzen, ez? Bigarren ideia, aipatu nahi nuena da, barkatu, ideia aipatu baino lehen bideo bat jarriko dizuet, ze demonio. Justo, ez, normalean ez ditute oso baliabide audiovisualak erabiltzen hitz egiten dudanean, oso eskolatzarrekoa nahi zentzurretan, baina eren egun ez larun batean, ari nintzela justo hitzaldiko notak eta egiten, gauean pelikula bat jarri nuen eta iruditu zitzaidan egokia gaur zuei erakusteko pelikula horren zati batzuk. Ez dakit pirueta triple salto mortal bat den, hau Sebastian Lifshitz, uste dut ondo esan dudala, zuzendariaren azken edo azken aurreko pelikula da, 2012ko Les Invisibles, frantsesez, ez dakit oso ondo auskatzen, ikustezinak, ez? Dokumentaloa da, gehi eta lesbiana, kasu honetan, bi kasu edo kategoria hortan kokatzen diren pertsona dira, gehi eta lesbiana, pertsona nagusiek hitz egiten dute beraien gehi eta lesbiana izate nagusi hortaz. Bai beraien iraganaz, bai beraien orainaldiaz eta bar. Eta irutu zitzaidan, nikoa kontra esankorra zela, agian inkluso divertigarria izateko, eskolaren inguruan hitz egiteko gelditu baldin bagara hemen, 70-80 urteko pertsonak entzutea beraien esperientzan inguruan hitz egiten. Ez dakit zentzua ikusiko diozen, baina nik nolabait ikusi nion. Iruditzen zaidalako badagoela, badaudela gauza desiente aldatzen direnak, eta badaudela egitura sozial oso potenteak agian azkenengo 80 urtetan ez direnak horren beste aldatu. Azpitituluak euskeraz goiko aldean, inglesez beko aldean. Je me suis rendu compte très très vite que j'allais être enfermée pendant des années. Alors c'était une douleur sourde, mais je ne lui donnais pas de nom. Je n'arrivais pas à la formuler, cette douleur. J'avais une partie de mon désir qui avait dû être tué, qui était mort, parce qu'il a été tué. Et de cette sexualité polymorphe si chère à Freud, les parents arrivent à faire de vous quelqu'un de parfaitement conforme. Et quelqu'un qui sait faire taire son désir. Mais tout ça, je l'ai compris des années après. Lehenengo klipa guztan dizuet hemen, ez? Emakume honek kontatzen du bere historia, bere, eta hain zuzen ere esaten duenean konturatu zela urte luzetarako giltzapetuta zegoela, ez? Bere matrimonioaz ari da, ez? Bere lau seme alabak ekarri zituen matrimonioaz, ez? Eta nola bere bizitza interpretatzen duen heldu zaro hortatik
haurtzaroari begira, ez? Gustatzen zait asko esaten duenean urteak behar izan zituela gauza hoiek ulertzeko, ez? Uste dut zentzu gehiago daukala pentsatzeak eskola esparruan ere gaztea garenean oraindik ez ditugula gauza batzuk ulertuko eta beharko ditugula urte batzuk ulertzeko. Baina edonola ere uste dut hitz egiten duela gizarte harreman batean eraikitako identitate eta sexualitate batez ez du hitz egiten nola baiteko desira misteriotsu batez, hitz egiten du kontestu konkretu batean eraikitzen den zerbait, ez? Hau interesatzen zait. Eta hitz egiten du koertzioaz, ez? Hitz egiten du oso garbi mugatze lan hortaz, ez? Freud aipatzen du, esaten du behira, gure Freud maiteak esaten zuen sexualitate forma anitz edo polimorfiko hortatik klak, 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 moztu egin zigutela heltzeko punto bateraino, ez? Honek lotura dauka gero aipatuko dituan kontu batzuekin, momentu zor uzten dizuet. Larun batean maite mindu duen emakume honen hitzak. Bigarren galdera edo bigarren planteamendua izango litzake indarkeria matxistak eta LGTBIQ fobiak loturarik daukaten edo ez daukaten, ez? Uste dut askotan, larregitan, horregaitik lehen aipatzen nuen Steila Sengida, eta gustatzen zait horregaitik, ez? Eta uste dut gero eta jende gehiagok, ez? Planteamenduak egiten dituela LGTBIQ fobiaren inguruan hitz egiterakoan ikuspegi feminista batetik, ez? Hortik haratago uste dut mugimendu feministak esango nuke oroar neiko ondo indio laurre kuestioni, ez? Neiko integratu duela LGTBIQ perspektiba hori bere jardunean, ez? Ez nuke horren errez esango LGTB mugimenduak hain errez integratu duenik perspektiba feminista, ez? Eta uste dut kasu batzutan oso garbia eta positiboa den arren, beste kasu batzutan ikusten dugula nola LGTB politika batzuei falta zaiena hain zuzen ere feminismoa den, ez? Guk lehen aipatu dut indarkeria matxistaren prebentzioan jarduten genuela GAPWORK proiektu europar honetan, ez, eta hor saiakera bat egin genuen, ez? Apur bat bi lerro hoiek elkarrekin jartzeko, ez? Harritzen ginduen nola aktivismo LGTB aktivismoa alde batetik eta aktivismo feminista askotan beste alde batetik, eta bai akademian, bai kalean, bai leku ezberdinetan ulertzen da beti bi lerro paralelo bezala, ez? Trenbidearen bi lerroak izango balira bezala, nolabait jendeak sentsazio badauka leku berdinera doazela, baina ematen du ez direla ikutzen, ez? Guk gaur egun jaruten dugun proiektuan ere bai, apur bat indarkeria matxistaren definizio hori erabiltzen dugu, ez? Bere garaian mugimendu feministatik proposatu zen definizio hori, eta bueno, inkluso politika publiko batzutara ailegatu den definizio hori, ez? Ba, dela Gipuzkoako diputazioan edo beste esparro batzutan ere bai, ez? Guk erabiltzen dugu indarkeria matxistaren definizio hori hitz egiteko hain zuzen ere triangelu horretaz, ez? Eta gaiaz ari garela gainera triangelu aipatzeak, pues grazia doblea dauka, ez? Sexua, generoa eta desiraren arteko triangelu hortaz. Guk benetan sinisten dugu triangelu bat dela, edo nik bintzat horrela pentsatzen dut. Uste dut ezin direla deskonektatu oso errez gauza horiek. Badago momentu historiko bat, gainera zeinetan hasten garen kontu hoieri ekiten, ez? Eta uste dut gay mugimendua espezifikoki, ez dut esango LGTB mugimendua, baina gay mugimenduak asko daukala esateko gai honen inguruan, ez? Bai, mende hasieran nola hasi zen homosexualitatea eta lesbianismoa genero inbertsio bezala planteatzen, ez? Esparru mediko eta bai, medikotik parkatu. Nikolan, eh? Eta hor, mugimendu batzuk obsesio handia garatu zuten, ez? Urte batzutan esateko, ez, gauza bada nire generoa eta beste gauza bada nire aukera sexuala, ez? Eta saiatu ginen hori deskonektatzen. Eta deskonektatu egin genuen hasta el punto, pues, badauzkagula benetako matxorro espantosoak gehi mugimenduan, ere bai, ez? Hori ikusi dugu, gertatu zaigu, badakigu misoginia ugari dagoela gehi mugimenduan, badakigu transmisoginia desente dagoela ere bai, badakizkigu gauza guzti horiek. Baina bada, momentu historiko bat zeinetan hori hasten garen banatzen, eta
gaur egun nik uste dut badela momentua berpentsatzeko hori. Ze punturaino gure sexualitateak edo gure aukera sexualek harremana daukaten ere bai gutaz genero mailan eskatzen diren eta exigitzen diren gauza batzuekin. Eta hor triangelu txorri erreparatzea, ez? Hain zuzen ere, sistema horrek, patriarkatua edo deitzen dugun sistema horrek, heteropatriarkatua deitzen dugun sistema horrek exigitzen digulako, genero bat izatea, gorputz zehatz bat izatea genero horrekin lotuta, koherentzia bat hoien artean, koherentzia bat ere bai denboran zehar, eta are gehiago exigitzen digu ere bai, gure desira norabide batzutan bideratzea. Eta nik uste dut hau eskola esparruan begiratzen dugunean, ezin dira hain errez banatu. Eta hor, adibide txotxolo bat izan daiteke, baina nik uste dut denok jakin badakigula, ez direla homosexualak, bullying homofobikoa jasaten duten mutil guzti horiek, ez da. Ez direla lesbianak bullying lesbofoboa jasaten duten neskato guzti horiek. Ez direla transexualak izango nahi eta nahi ez bullying transfoboa jasaten duten pertsona guzti horiek, ez. Hor harreman bat dago, ez dena hain errez kategorizatzen eta ez dena hain errez simplifikatzen gehi zara horregaitik bullying mota hau jasaten duzu, lesbiana zara, ez dakiz, horrek ez du funtzionatzen. Gehiago esango nuke, mutien kasuan adibidez, marikoia izatea dela fantasma bat, ez da horren beste gertatzen den zerbait, ez dakigu gertatzen den, ez den gertatzen, gertatuko den, ez den gertatuko, baina fantasma oso erreala da eta inork ez du nahi marikoia izan. Eta marikoia izateak ez du esan nahi bakarrik beste mutil batzuen ganako desira ukitzea edo beste mutil batzuekin seksu praktikak ukitzea. Hori berez, ez dabil eskema hori. Orduan begiratu behar dugu ere bai zeharreman dagoen generoarekin, zeharreman dagoen desirarekin, eta hiruren artean nola lotzen diren, ez? Horregaitik, LGTB politikak egiten baditugu feminismo gabe, nik uste galduta gaudela, oso galduta, lituko gara. Bigarren zatitxo bat ipiniko dizuet pelikula ontatik, eta nik uste dut honekin lotura desentea daukala, ber. Début de mai 68 pour les femmes, ça a été des écluses qui s'ouvraient, des fleuves de paroles qui couraient. On sentait qu'il y avait des millénaires de retenue, d'enfermement, de punition, de tout ce qui faisait que les femmes étaient les servantes de l'autre sexe. Tout simplement, ce qu'on aurait voulu, c'est que les mecs comprennent que leur place n'était pas là. Que dans ce premier temps de lutte pour la libération des femmes, la place des mecs est à la crèche ou en dehors. Et parce que j'ai retrouvé des amis, des sœurs, des compagnes de lutte, de militance, de résistance, de subversion, ces compagnes-là m'ont appris le corps autrement. Avec les copines, alors ça avait un sens très politique, parce qu'on se disait, si on baise entre nous, ça il est évident que les mecs ils pourront s'accrocher, et on menait des joyeuses bandes ensemble. Je me souviens que le samedi et le dimanche matin, j'allais faire une vente dans une maison de décoration du Faubourg Saint-Antoine, et la fille qui m'avait fait travailler, qui m'avait embauchée, était une copine d'école, qui elle, j'allais à l'école à Neuilly quand j'étais petite fille, quand j'avais 15-16 ans, et elle déjà, elle faisait le mur le soir chez ses parents pour aller coucher avec son amie. Ça nous semblait énorme, nous les filles, qu'elle ose faire ça. Et j'ai retrouvé Françoise donc 30 ans après, 20 ans après, 25 ans après. Et elle aimait le plaisir, donc elle aimait le plaisir, c'est avec elle que j'ai appris l'homosexualité. Elle est une fille drôle, fantaisiste, j'aimais beaucoup, ravissante avec ça. Comment on fermait le magasin à midi, 1h le dimanche, et vivement, on prenait la voiture, on filait à Fontainebleau, où elle avait une petite masure, là, une petite maison. Mais il faisait si beau, le soleil était si chaud, et nous si nus, que finalement l'amour a repris ses droits
Et quand elle a approché la main, tu vois, ça a été le bouleversement total. Comment une vie bascule à travers une main qui s'aventure. Donc j'ai appris le plaisir à travers les femmes, ce que c'était mais incroyable. Avec un nouveau regard, une nouvelle pensée, un nouveau corps, de nouveaux désirs, je suis devenue une vraie femme. Asko gustatzen zait pasarte hau, uste dut oso ondo lolotzen duela begirada ezberdinen edo komplementarietate ideia hau, ez? Bereziki, bueno, ze polita den nola kontatzen duen, ez? Nola esaten duen, ez, aurreko bideoarekin lotzen baldin badugu, nola kartzela hortaz hitz egiten ari da, eta kartzela hori ez da sexualitate eta desiraren kartzela bat bakarrik. Da ere bai, emakume bezala desira era zehatz batean eraiki behar izatearen kartzela bat, ez? Eta hortaz, matrimonio hori nolabait bilakatzen zaio kartzela hori, eta aipatzen du plazerra beraz emakumeen eskutik ezagutu nuen nik. Ez da bakarrik bere barruko desira bat nola garatzen den eta nola adierazten den, hor badago, influentzia ikaragarri bat, ez? Emakume hau 40 urterekin topatzen da Frantzian 60 hamarkadaren amaieran mugimendu feministaren loraldi ikaragarri horretan eta esaten du, bueno, nire gorputza berrezagutu nuen, nire lagunekin beste harreman batzuk eraikin dituenean, aizpatasuna, beste gorputz esaten du, ez? Nola aldatzen den norbera esku bat gainean jartzeagatik bakarrik, ez? Esku batek zelako botere izan dezaken, ez? Gorputz berria esaten du, desira berriak neuzkan. Ez du esaten betidanik izkutatuta izan dituen desira batzuk agertu ziren eta bla bla, ez? Gorputz berria neukan, desira berriak neuzkan, eta benetako emakume bilakatu nintzen. Ostras, ez dakit nik benetako emakumea zer den, baina tira. Zergaitik aipatzen dudana, uste dut, egin nahi zuen urrengo galdera delako nola ulertzen dugu kontu hau, nola ulertzen dugu seksualitatearen kontu hau, eta nola ulertzen dugu generoaren kontu hau. Zemakume honek ez digu esaten lesbiana izatea zer den, esaten digu, bueno, frantxez ez gainera esaten duen, ez, bere devenir lesbiana hortaz hitz egiten digu, ez? Osa, hitz egiten digu seksualitatearen prozesu, bueno, ez dakit, moldagarri batez, baina bereziki prozesu politiko batez hitz egiten digu. Oso eragarbian esaten du, nik seksualitatea erazberdinean garatu nuen, aukera politikoak edo botereko ertzio hori desagertzen denean eta aukera daukadanean seksualitatea beste leku hortatik garatzeko. Hortaz, larraigitan esango nuke, eskolan gerturatzen garela, gai honetara, oso ikuspegi ertxi batetik. Identitate oso finkoen ikuspegi batetik, batzutan nik uste dut oso beharrezkoak zaizkigunak, ez? Eta nik uste dut gay, lesbiana, trans, identitate guzti horiek eskura jarri behar ditugula jendearen zako, eta erabili behar ditugula noski. Baina aldi berean, uste dut, nolabait, seksualitatea oraindik barne egia berdadero baten desira bezala ikusten dugula. Nolabait, psikoanalistaren sofan egongo bagina bezala etengabean, ez? Eta uste dut eskolan ere gaiari hortik eusten diogula. Eta askotan, gaur, gida repasatzen ez, asko gustatzen zain momentu batean, esaten duena, bueno, bullying LGTB-fobikoa jasotzen duen pertsona batekin topatzen garenean lehenengo momentu horretan, ez aurre suposatuzuk bera erasotua izateko arrazoia. Ez diogu esango, klaro, eskezu hau zara eta horregaitik, ez? Bueno, gustatzen zait hortik abiatzea ere, bai, pentsatu ezagun, beste leku batetik ez gara, egia berdadero eta barrukoen zerataz hitz egiten ari gara, nolabait, koertzio hori sortzen duen sistema batetaz, errealitate batzuk posible egiten dituenak eta beste batzuk ez. Eta gure lana da, errealitate gehiago posible egitea. Ez nolabait tolerantzia erreztea gauzak oso garbi dituzten hoientzako. Batzutan ez dauzkagulako gauzak oso garbi. Adibide batzu jarriko dituta, hauna
naiz eta uste dudan igual sartuko naizela en kamisa 11 varas, baina uste dut nire joera bat dela orduan. Nola ulertzen ari gara gaur egun transexualitatearen gai askoletan? Nundik eusten ari gara gai horri? Osea, esango nuke, ari garela begiratzen leku batetik, bueno, lekuan hitzetatik begiratzen ari gara, eta gustut importantea dela esatea, ari garela saiatzen, eta saiatzen ari garenean, pues egin behar duguna da, saiatu eta beldurrik ez izan. Hortaz, nik uste dut posten naizela hitz egiten ari garelako, lehen hitz egiten ez genuen gai batzuen inguruan, baina, ostras, larregitan uste dut hitz egiten ari garela, sujeto txiki txoietaz, betidanik barruan izan duten errealitate baten inguruan hitz egiten ari bagina bezala. Ume horrek, 5-6 urterekin badaki bera transexuala dela, eta oso garbi dauka, eta bar, eta bar, eta bar. Eta agian kasu batzutan horrela da, baina beste batzutan ez da. Baina gehien bat beldurtzen dagoena da, horrela begiratzen dugunean norena da arazoa. Zer egin behar dugu kasu horrekin, zer egin behar dugu egoera horrekin. Zer iruditzen zait, oso garbi baldin badago ume horrek badakiela barrutik bera zer den, ematen du egin behar dugun bakarra dela ume hori babestu, ume horri tresnak eman, eta ume horri bere bidea egiten lagundu, bai. Eta beste guztiok, beste guztiok ez daukagu zer esanik hemen. Osea, nik uste dut, ni ilobekin ikastolara joaten nintzenean, txiki-txikiak zirenean, nik hor bi urteko gelan eta hiru urteko gelan, hor bat zeuden bi gorputz biluzik. Erakusten zizkietenak, orain gainera oso progrea garelako, eta lehen biluztasuna etzen permititzen eskoletan, eta orain pues, marraskitxo horiek, ez? Eta niri bi gorputz horiek estremadamente normatiboak irutu zitzaizkian, biak ala biak. Ez dakitun behek enkajatzen duten hor guztiek, ja ez bakarri generoagatik, ez dakit enkajatzen duten hor batzuk, igual imaginatuko dute, nire gorputzkera ez da hor enkajatzen. Zabaltasunagatik, altueragatik, ez dakit nik zergaitik. Osa, uste dut gu ari garela oraindik binarismo ikaragarri bat bultzatzen eskoletatik, eta eskoletatik bak esaten dut hortaz hitz egiten ari garelako, baina ariko bagina hitz egiten mugimendu sozialez, hitz egin unuk ere mugimendu sozialetatik egiten dugunaz, instituzioetatik, komunikabidetatik, leku guztietatik binarismo ikaragarri bat bultzatzen ari gara, eta gero soluzio erresegia iruditzen zait hor enkajatzen ez duten pertsonak pentsatzea egin barutela kuadro batetik bestera aldatu. Orduan, karoz, baduzu enkajatzen binarismo honetan, igual da beste kuadroan egon bartzarela. Uste dut, badaudela kasu batzuk, zeinetan aurroiek oso garbi daukaten zer nahi duten, bueno, izango da, baina beste kasu askotan argi eta garbi, ari gara inposatzen binarismo bat, ikaragarria eta bultza egiten ari gara aurroiei alde batera edo bestera. Zergaitik, pues, pentsatzen dugulako, ba hori, egia berdadero bat daramatela barruan, eta gehien bat, egia berdadero horrek ez gaituelako gu kuestionatzen. Ez gaitu ez duelako hezkuntza sistema kuestionatzen, eta nik uste dut, urte desente badirela batzuk, eragile batzuk ari direla ezkidetzaren kontuarekin lanean, eta badakigula, ostras, hezkuntza sisteman oraindik lan asko dagoela egiteko, ezkidetzaren ikuspegitik eta pentsatzeko, bueno, ez dakit. Iruditzen zait oraindik badagoela lan handia, ez? Eta bereziki planteatzeko forma horrek batzutan hori gu uzten gaituela kanpoan, ez? Ez dut esan nahi horrekin hori, ez dagoenik pertsonarik trantsizio prozesurik hasi nahi eta beharko duenik, hori izango da. Eta badago, noski, eta respetatu behar da, baliabideak eman behar dira, lagundu behar da, egin behar dira goza guztiek. Baina nik uste dut agian, kasu askotan, desibiltzen ari garela, egin dugun ibilbide bat, kuestionatzerak orduan zeintzuk diren genero estereotipoak, kuestionatzerak orduan ze kolori diren neskatoenak eta ze kolori diren mutikoenak, ze portaera, ze janzkera, zer ez dakitzer. Eta orduan igual, seme alabak etortzen zaizkigunean, esaten ez zaiela gustatzen futbola, igual da ez zaiela gustatzen futbola. Orduan hor, alarma asko pizten direla kasu batzutan, eta uste dut alarma horiek oso erosoak direla. Ez dutelako binarismoa kuestionatzen, baizik eta sujeto zehat batzuei etiketa hori jarri, haik isajoak umetxo horiek ez dutenak enkajatzen. Bueno, ez dut enkajatzen guk ez dugulako molderik jartzen enkajatzeko. Beste alde batetik hori. Esperientzia proiektik hitz eginez, nik zalantza handiak dauzkat, gaur eguneko edo jende batek planteatzen duen ikuspegitik niri txikitan zer esan ote zidaten nire inguruan. Ez dakit egongo nintzaken hormonazio prozesu baten ostean orain, ez dakit jokin bezala hitz egingo nuken edo emakume izenarekin, ez dakit.
eta ez dut esaten gauza txarra izango litzakenik, eh? Hemen egongo banitz jartzita transizio prozesu baten ostean, pues hemen egongo nintzake, eta oso zoriontsu. Baina uste dut, nik txikitan euskan jarrera eta gusto eta gogo asko, gaur egun jende asko kulertzen dituela, transexualitatearen sintoma bat bezala. Eta uste dute realitatea asko zanitzagoa dela, ez? Ulertu bedi, ez dudala inolako arazorik transexualitatearekin, edo genero transizioak egitearekin, edo inkluso aurrei baliabide horiek eskura jartzearekin. Beste adibide bat jartzearen, lehen eta agian bideoan jarri dugun adibidearekin lotutare, bai, zergaitik, zer ulertzen dugu gehi edo lesbiana izateaz, zer ulertzen dugu hortaz edo biseksuala izateaz, zer adirazten digu horrek, nundi begiratzen dugu, benetan pentsatzen dugu seksualitate hori egonkorra, jarraia, finkoa dela kasu guztietan, errealitate bada, kromosomaren asunto bada, nik uste dut gainera kuriosoa da, porque gehita lesbianokin horren dela urte batzuk ez da politikoki zuzena ja, esatea kromosoma raro bat daukagula, ume transexualekin hasten gara ja hitz egiten, kromosomarena, la lluvia de hormonas en no seke, baina bueno, zer ulertzen dugu hortik, ez? Barruan generaman zerbait da, eraikitzen ari garen zerbait, nik uste dut hori, galdera hori egitea importantea dela interbentzioan hasi baino lehen, ez? Eta hemendik hirugarren bideoa martxan jartzen bada eta ez badu esplosiorik sortzen. Nous naissons aptes à toutes les pratiques sexuelles et à toutes les natures de plaisir, mais il est évident que tout nous conduit à l'hétérosexualité. L'homosexualité, c'est interdit, on n'en parle surtout pas. Enfin, longtemps, on n'en parlait pas. Maintenant, on en parle, mais c'est encore... lui, il est pédé, tu vois, ou elle, c'est une sale lesbienne. En principe, on débute par un sale pédé, tu vois. C'est toujours sale. Alors, non. Alors, je te dis, moi, les copains homo me disent, mais non, c'est parce qu'on est comme ça, on est avec des désirs exceptionnels. Je dis, vous êtes nés avec une force exceptionnelle pour aller contre vents et marées pour des pratiques qui ne sont pas admises socialement, ou si peu, ou si mal. Hor, berriro nire idolo honek kuestionatzen du, ez? Jaio ginen desira ez ordenatu batzuekin, edo jaio ginen igual kasualitatez gaitasun batekin normatibitate horri aurre egiteko eta beste gauza batzuk probatu eta aldarrikatzeko eta gure lekua egiteko. Pues nik ez dakit jaio ginen edo ez gainen jaio, baina nik uste dut eta gainera benetan esaten zuet berdin zait. Norbait galdetzen duenean hori zer da jaiotzakoa edo ez dakit niri berdin zait eta ez naiz hartuko eztabaidan. Baina bai iruditzen zait hor prozesu sozial batzu daudela, koertzio prozesu batzu daudela eta honetan eta hau igual botatzen dut horra irera, LGTBIQ mugimenduaren zakore bai, uste dut kasu askutan, rebajak egin ditugula Korte Inglesean, baino handiagoak, ez? Nik irakurtzen ditut 70, 80 hamarkadako mugimendu batzuen aldarrikapen eta planteamentuak, eta garai horretan, lotxagabe eta beldurgabe, gizartea homosexualizatzea hitz egiten genuen. Esaten genuen, aur eta nerabe edo zeinek garbi ez euki arte bere aukera sexuala izan daitekela ere homosexuala, ez gara helduko askatasun esparru batera. Eta gaur egunean konformatzen gara esatearekin, aur eta nerabe batzuek badaukate oso garbi bere aukera homosexuala dela eta egin barrituguna da errespetatu. Hor bioien artean ez berentasun handi badago. Eta nik uste dut berplanteatu behar dugula ere bai nundik eusten diogun. Identitate politika horiek zer ematen diguten bai, baina ze baiatan ere mugatzen gaituzten besteak errespetatzearen kontu horretara. Besteak errespetatu bai, baina heterozentrismoa ikutu ez, edo planteatu dezakegu ere bai eskolak egin behar duela hain zuzen ere dela horrekin apurtu eta aukera horiek ireki. Ez bakarrik oso garbi daukaten entzat. Aukera horiek irekitzea da, aukerak irekitzea garbi daukaten entzat, ez daukaten entzat, eta euskalo noiz eukiko duten entzat edo zuten entzat eukiko. Eskola ezari garela, ze muga ezartzen dizkio planteamentu honi eskolak, ba nik uste dut asko, eta nik uste dut hemen ikusten zaituzte asko eskoletan ibiltzen zaretenak lanean edo hezkuntza mailan gauzak egiten, eta uste dut segurazki ikusiko zenituztela muga horiek. Uste dut hezkuntzaren ideia bat lar performatiboa, ez dakit nola itzultzen den hau, lar performatiboa egin dugu azkenen urtetan, ez? Pentsatzen dugu gauzak ez badira aipatzen, pues ez direla existitzen.
Eta orduan, gogorazten dit, Juanjo Olasagarrek badauka poema oso polit bat, IESaren inguruan, ez? Ba, itxaron gela batean IESaren frogak egitera doan bateki haotxez esana, ez? Eta esaten du, pentsatzea ere zorigaitzari deitzea da, ez? Aiama, aiama. Ematen du itxarongela horretan gaudela, ez? Etengabeko hezkuntza sistema itxarongela horretan dagoela pentsatzen, hitz zatarra esaten dugun momentuan, errealitate zatarra agertu egingo dela. Eta orduan, klaro, irakasle batek, goratzen dut, Tolosan irakasle batek esaten zidala, sortu diegu gure ikaslei mundu perfecto imaginario bat, eta inkapazitatu egin ditugu bizitza realerako. Eskolatik egin dugu, nik uste dut askotan, burbuia bat. Burbuia hori eraiki da gainera, bereziki gune akomodatuetan dauden eskoletan, ez? Guneak ez dira bakarri geografikoak, baina nik uste dut, niko realitate garbia dela, herri honetan badauzkagu eskola batzuk konfliktibitate asko bizi dutenak eta beste batzuk larregi ez, ez? Klase elementuak medio, jatorri elementuak medio, beste elementu batzuk medio, ez? Nik uste dut hain zuzen ere, errealitate horiek direla gehien definitzen dituztenak politikak, eta orduan badauzkagu politikak eginak berez oso harmoniosoak eta oso normalak diren eskolentzako, eta gero urgentziazko politika batzuk egiten ditugu eskola konfliktiboentzako, ez? Konfliktoa benetan nahiago dugulako albora guztea, ez? Bururatzen zait, umeentzako ipuinetan askotan egiten ditugun proposamen hoietan Benetton efektu bat egiten ari garela, ez? Otsoa desagertzen da, ez dago indarkeriarik, eta askotan konfunditu dugula erreferente sorrera hori edo erreferenteak sortzearen ideia hori konfunditu dugula errealitatea bera desagertzearekin, desagertaraztearekin. Gauza bat da, gure kulturak, gure ipuinek, gure irudiek, erreflejatu behar dituztela errealitate ezberdinak, baina ezin dutena da desagertarazi, da, berez gaur egun gizarte honetan, gai honen inguruan dagoen indarkeria maila hori. Horregaitik, nik uste dut, gerotan neoliberalagoa den eskola hontan, ez dut horren beste ertainak eta hortik azpira zagutzen, unibertsitatea argi esaten dizuet, gerotan neoliberalagoa da, punto arduragarri eta naino. Hitz egin daiteke oso errez kulturan iztasunaz, baina ezin daiteke hitz egin xenofobiaz, ezin daiteke hitz egin arrazakeriaz, hitz egin daiteke aniztasun seksualaz, baina ezin daiteke hitz egin homofobiaz, lesbofobiaz, transfobiaz, eta bar. Hitz egin daiteke seksualitateaz, baina ezin daiteke hitz egin bortxaketaren kulturaz, hitz egin daiteke gauza pilo batetaz, baina ez gauza horiek sortzen duten indarkeriaz. Oso zaila da, eta nik uste dut irakasle lanetan ari diren pertsonek, zailatzen direnean gatazka horiek tratatzen klasean, nor askotan topatzen dituztela mugak ez bakarrik ikasleekin, baizik eta baitaren sistemarekin berarekin. Pentsatzeko da nik uste dut ze eragin dauden gaur egun hezkuntza mailan neoliberalizazio prozesu horiek, ze eragin daukaten gaur egun planteatzen ari garen politikekin eta egin dezakegunarekin. Nik uste dut gerota guri unibertsitatean gertatzen zaigu, gerota gehiago interbenditu nahi dugu, gerota gehiago enpresen eskuetan dagoen esparru batean. Orduan, nola demontre sartzen duzu eskua eta nola humanizatzen duzu, deshumanizatzen ari den gune bat, minututik minutura. Baina aldi berean nahi dugu izatea leku harmonioso, polita eta kapitalismo patriarkala eta buen rolloa ez dira batera garriak. Partxeak jartzen dira, hezkuntzan askotan, partxe horiek aldarrikatu nahi ditut, uste dut partxe oso beharrezkoa direla, uste dut benetan norbait horretan ari baldin bada eta pentsatzen baldin badu nik klasean bi ordutan hau egiten dut eta ez dakit nahikoa den, bai beharrezkoa da, oso potentea da eta nik uste dut aldarrikatu behar duela. Baina hor kontutan eduki behar dugu partxeak direla. Leku askotan aniztasun seksualaren inguruan bi orduko formazio bat egitea oso importantea da batzuentzako, eragin positiboa dauka, baina horrek ez du desegiten bide, egindako bide hori. Eta hezkuntzan nik uste dut azkenengo ideia bezala, hau ez daukat oso garbi, baina esango nuke, askotan konfiantza larregizkoa jartzen dugula hezkuntzan. Askotan pentsatzen dugula
klabea hezkuntzan dago. Klabea da gaur egungo gazte horiek beste era batetara ezten baditugu, biharko mundua oso ezberdina izango da, eta haiek dira etorkizuneko bai eta ez. Osea, nik uste dut hezkuntzak ezin duela, ezin diola aurre egin munstro ikaragarri bati bere kabuz. Eta are gutxiago, munstroaren sabelean bertan dagoenean. Eta esan hezkuntza azkenean modernitatearen, eta modernitatea badakigu patriarkala eta heterosexuala dela, ez erdigunean dagoen elementu bada. Orduan ari gara hor saiatzen, baina ez ditzagun ere esperantza guztiak hor jarri. Uste dut gaur egungo gizarteak, gizarte zibil bezala, eta mugimendu politikoetan ere bai, hezkuntzan jartzen dugula, esperantza handia pentsatzen dugulako hezkuntzan interbenitu dezakegula. Iruditzen zait badela, zakarrontzien kontua bezala. Bueno, pues, koloretako zakarrontziena oso ondo dago, baina oraindik gertatzen zaiguna da ezin dugula eskua produkzioan sartu. Ezin diogu enpresei esan zer egin dezaketen eta zer ez. Eta orduan hor goaz denok. Pues, koloretako zakarrontziak ipintzera, biziklatzen dugu aldugun guztia, bai, baina muga oso garbia da. Hemendik ez gara pasatuko. Eta nik uste dut hezkuntzan eragin nahi dugula oso positiboa delako, baina igual askotan da beste leku batzutan eragiteko tresnak lapurtu izkigutelako eta demokrazia zuzen problema ikaragarri badaukagulako. Hau esan da uste dut saiatuko naizela eskolak ere ematen dituen beste aukera batzuk planteatzen eta saiatuko naiz azkarrago joaten, porque boi, melio. Kontu bat da segurtasun esparruena. Nik uste dut klabe bat dela, importantea dela eskoletan sortzea segurtasun esparruak jendearentzako, ez? Hor agian nire buruari kalte egiten diot, ez? Ez lehen esaten nuen bezala ez da desinplikatu behar komunitate osoa hortik, bueno, momentu batzutan pertsona zehatzek eta komunitate zehatzek espazio seguruak behar dituzte. Baina claro, espazio seguro hoiek irekitzeak exigitzen digu alde batetik hezkuntzaren beraren kontzeptualizazioa eta ideia nolabait aldatzea ere bai. Ezin ditugu ikaragarrizko jerarkia batzuk mantendu eta aldi berean espazio seguruak sortu, horrek ez du funtzionatzen. Norbera ez da inoiz seguro sentituko jerarkia etengabe markatzen duen pertsona batekin, hori ezin da, ez? Hortaz, paternalismoa albora utzi behar da, jerarkiak zalantzan jarri behar dira, eta ondo pentsatu ere bai nola eta nondik sortu espazio horiek. Eskola, esan dezagun, armario gigante bada. Eskola, beste edozen leku bezalako armario gigante bada. Unibertsitatea, ni oskuento zelako armarioa den, ikaragarria handia da. Nik uste dut ezin dugula foko guztia jarri aur, nerabe, gaztetxoetan. Nik uste dut galdetu behar diogula gure buruari ere bai, zergaitik irakasleok gauden armarioan unibertsitatetan. Zergaitik irakasleok gauden armarioan are gehiago institutotan. Ze beldur dauzkate irakasleek institutotan beraien bizitza edo beraien joera sexualaren inguruan hitz egiteko. Pues ez dela erresa, baina nola sortu behar ditugu segurtasun espazioak ez bakarrik ikasleak ondo egon daitezen etorkizunean pertsona perfektuak izan daitezen, ez hor jende gehiago dago tartean, ez? Eta hori kontutan hartu behar da ere bai. Oso erresa da batzutan ikaslei begiratzea, ikusten ditugu hor txikitxoak, entre comillas, ikusten ditugu hor vulnerableak, eta joe, baina ikusten dut. Espazio seguruak sortu behar diren bezala, lehen aipatzen duenaren aritik uste dut, eskolak hasi behar duela heteroseksualitatearen zat leku inkomodo bat izaten. Ja, de una vez. Uste dut ezinezkoa dela, gay, lesbiana, trans, eta hor tartean dauden beste 800.000 praktika eta identitate horiei lekua egitea, heteroseksismoan deserosotasuna sortu gabe. Eske pentsatzen bali madu jende guztia posik jarriko dela, zaila da. Eta denontzako segurtasun esparruak sortzea, imposiblea da. Osa, nik uste dut hor, heteroaraua kuestionatzea, garrantzitsuago izan daitekela, gian LGTBI-fobian hainbeste zentratzea baino. Eta uste dut, hasi behar garela pentsatzen, eskolak izan daitezkela ere bai, leku deseroso bat momentuka. Norberak joan nahi behar izan du, ez, eskolara, osea, behar dugu joan eskolara pozik eta irrifarre batekin, baina ez denbora guztian roska egiten digutelako, ez, beharko dugu joan benetan espazioa aldatzaile badelako, eta horrek batzutan inkomoditateak eskatzen ditu. Eta gero, kontu guzti hauei nik uste dut oso ikuspegi intersekzionaletik behiratu bartzaiola, hitz potoloa da, zuetako askok manejatuko zenuten askotan beste batzuk ez, baina espazio seguruak sortzea eskolan, komplikatua da,
askotan guk tailerrak egiten ditugunean indarkeria matxistaren prebentzioarekin esaten dugu ben gauazen espazio seguro bat sortzera neskentzako eta neskak albo batera, mutilak beste alde batera eta egiten ditugu gure eztabaidak eta gure tal. Bueno, funtzionatzen du desente hobeto, eh? Baina ez pentsatu neskak neskekin daudenean espazio seguro batean daudela bai ala bai. Klase ezberdintasunak hor daude, jatorri ezberdintasunak hor daude, sexualitatearen edo joera sexualaren ezberdintasuna hor dago, orduan ez da espazio seguro sakrosanto bat. Mutilen kasuan, are gutxiago. Mutilen kasuan oso graziosoa da, esaten bai ezu. Bueno, eta zuen artean giroa, eta karo. Esa iozuzuk, hor talde horretako marikitari, esateko, ez eskepareko horrek ematen dizkit ostia batzuk egunero, karo. Hori ez da espazio seguro bat. Agian bada espazio bat lantzeko harremana neska mutilen artean eta bar, eta funtzionatzen du, bai, baina gero beste espazio bat sortu behar dira. Horrek eskatzen digu ikuspegi intersekzionaletik begiratzea, baina ez desagertaraztea kategoria guzti horiek. Baizik eta pentsatzea, begirada zabal batetik gauza espezifikoak egin aldirela pertsona espezifikoentzako edo talde espezifikoentzako, baina begirada mantenduta beti hor. Horrek eramaten dau beste galdera batera eta da nork egiten du prebentzioa eta nor implikatzen dugu prebentzio horretan. Abilatuko naiz eta hala prometitu dudalako bi momentu berezitatik, nire bizitzako, nire esperientziako bi momentutatik. Lehenengoa da nik 15 urte nituenean, Ermuan bizi nintzela, hemen baina presente dagoen sejo etorri zen hitzaldi bat ematera Ermura, guaritzen ginen gaztetxe inguruko batera. Karo, niri katakrak egin zidan burua, gogoratzen dut sejok nola esaten zigun, a mi no me gusta que me llamen homosexual, que es eso, que estoy enfermo o algo, tampoco me gusta que me llamen gay, que es eso, que me perdonan la vida, o que yo soy maricón. Niri irekizidan beste espazio bat, segurazki ikuspegi oso formal, oso landu eta oso pedagogikotik zitzaidan airekiko. Eta horren jarraipen bat da handik oso gutxira, okerez banlin banago, asierro algeto zen, baina ez nago ziur, egameko norbait etorri zela gure institutora itzaldi amatera, eta pertsona horrek ikasi zuen gure institutoan. Eta kontatu zizkibun, pues oso gauza normalak. Pues baiako, sagurasoi kontatzea, superurduri jarri ziren, ez dakizera. Kontatu zigula zerbait superlandua eta superdel otro mundo? Ez. Baina bazegoen pertsona bat, gure antzerakoa, gure pasillo berdinetan ibilitakoa, eta kontatzen zigun bere esperientzia ere bai militantzia batetik, kontatzen zigun egin altzirela gauzak, nik uste dut hor, zalantzan jarri behar dugula, errespetu handiz eta kariño handiz, badagoela jende bat profesionalizatu egiten dena gai hauetan, eta horrek ematen digula pilo bat, jende horrek, kontutan eukitzen dituelako gauza asko kontrolatzen duelako nola heldu taldetara, nola egin dinamikak, nola balio digu, baina implikatu dezagun ere bai kaleko jendea hor, eraman ditzagun ere bai nola baita egunero diskurso kritiko bat manejatzen ari diren pertsona batzuk espazio hoietara. Izan daitezke, beste kasu batzutan egiten da, gurasoak implikatu behar ditugu hemen hezkuntzan ez dakizer, guraso komunitateak, bla, bla. Baina ikustu dut ez dagoela ere bai LGTB fobiaz ez egitea eskoletan LGTB komunitate gabe edo LGTB kolektiboak albora utzita. Eta bakarrik, bueno, badaukagu hemen batzuk oso subentzionatuak oso ondo egiten dute beraien lana, bueno. Anistasun badago eta hor lokalismo bat egon behar da, eta nik lokalismo aldarrekatzen dut. Nik uste dut oso importantea dela, zure institutoan edo zure eskolan, gai honen inguruko ez dakit zer egiten duen pertsona hori, ostiral gau batean topatuko duzula, ez dakit nungo tabernetan. Eta gian, hor ikastolako saioan esan ez dizkiozun gauza batzuk, esango dizkiozula hor, eta joango zara berenen gana, eta esango diozu, nik igual, tal. Nik uste dut hor referentzialtasun hori sortzea, komunitate gertuagoko eta erreal batean, ez? Hor, pentsatu behar dugu ere bai, LGTB pertsona helduen eta gazteen arteko harremana eta belaunaldien arteko harremana zein izan behar den ere bai. Ezin gara mugatu esatera, ba, institutokoa oso gogorra da, baina pasako da, ez zaitez preokupatu, pasako da. Ez da pasako, eta hau eta mahir urterekin erasotuko zaituzte Bilboko jaietan, eta gongo zara berrirore beldurrez goitik bera, eta negarrez zure lagunaren besotan, eta ez da pasatu, institutuan gertatzen zena, ez da pasatu, ez zaude ja superamueblado, superestupendo, ni superestupenda. Orduan, gure arteko harremanak izan behar du elkartasun harreman bat, eta elkartasun eraldatzaia harreman bat, ez du izan behar asistentzia harreman bat.
Hortaz, nik uste dut, lehen aipatzen duen aldetik, uste dut, tolerantziaren zera horretatik salto egin bar dugula. Osa, eraman bar dugula kontu hau beste leku batzutara. Ematen du, LGTB mugimendu bat egin dudara itzaldi bat eskolaz baino gehiago, baina benetan esaten dizuet, uste dut lotura bat dagoela. Uste dut mugimenduetan planteatzen ditugun gauzak eta nun jartzen ditugun mugak edo hortz mugak eta noraino begiratzeko gai garen, uste dut horrek gero determinatzen duela ere egin batean beste espazio batzutatik egiten diren politikak, egiten diren jarduerak eta bar. Eta guri tokatzen zaigula benetan begirada alik eta urrunen jartzea. Izango da gero, migajas, pues migajas, ongi etorri migajas, pikotearemos. Izango da gero, eskatu dugula 100 eta emango digutela 10, ados, baina jarri behar dugu begirada urrun. Izan behar gana, bestakit, ambizio hori eduki behar dugu, ez? Galdetu behar diogu gure buruari zertarako homosexualitatea, zertarako lesbianismoa, zertarako transexualitatea, transgenerismoa, zertarako hori dena. Pues, baldin bada identitate berri batzuk sortzeko, jende guztiak errespetatuko dituenak, pues bueno, baldin bada zalantzan jartzeko identitate horiek beraiek sortzen dituen paradigma arraldoi hori, pues nik uste dut asko hobeto, ez? Eta hemen, orain bai, usten zaituzten nire benetako idoloarekin, bestea idoloa zen, baina hau da, ja, de traka. Ça faisait rire. J'étais très radical à ce moment-là, très radical. Je me rappelle d'une collègue qui a dit, bon, parce que j'avais discuté plusieurs fois avec elle, et un jour elle a dit, on se fréquentera plus, parce que à t'entendre, c'est moi qui suis pas normal. Je me souviens très bien de ça, elle m'avait fait rigoler. Elle n'était pas devenue homo, mais elle se demandait où était la normalité. Et c'était ça que je voulais bousculer, tu vois, pour dire que oui, elle est partout, ou nulle part. Voilà, c'était mon idée, ça a toujours été ça, tu vois. Et le militantisme, elle était basée sur cette idée-là. Hau da, azkenengo idoloa. Uste dut ideia potentea bota dituela, ez ditut azalduko, uste dut neko ondo azaldu dela berak, ez? Igual, ez amaitzearen dramatikoki ideia praktiko batzuk izan daitezke gai honen inguruan lanean hasteko, baino gehiago jarraitzeko esango nuke. Uste dut behar ditugula ekipo mistoak sortu gai honen inguruan lan egiteko hezkuntza esparruetan. Behar ditugula ikuspegia zehaztu, pentsatu, zalantzan jarri dezaketen pertsona, baina agian ez daukatenak ideiarik ere nola egiten den dinamika bat edo nola prestatzen den fitxa, nola egiten diozu hezkuntzan, fitxa horiei. Unitate didaktiko bat, eskerrik asko. Unitate didaktiko bat egiten dakien pertsona bat beharko da mugimenduarekin harremana dukan pertsona bat, beharko dira. Nik uste dut hor, seguraski zuek denok sufritu dituzuen baliabide falta hori izango dela medio, baina saiatu bar garela ere bai, bueno, nolabait, ikuspegi ezberdin horiek integratzen, ez? Lehen esan bezala, begirada intersekzionala behar dugula, baina aplikazio eta ekimen espezifikoak, intersekzionalitate hori ezin dela galdu gero ezin diogu ezeri eutxi dena delako oso komplikatua horretan, ez? Dirua behar dugula bai, askotan seguraskik ejatuko gara ez daukagula balio bide ekonomikorik eta ez dugula dirurik, baina egian baitare pentsatu behar dugu daukagunarekin zenora bidetan joan behar garen. Eta ideia xelebre bezala esango nuke badela garaiare bai, eta hau mugimenduk idei ere esaten diet, apurtzeko dikotomia hori radikaltasunaren eta interbentzionismoaren artean, ez? Ematen du seksualitatearen inguruan oso ideia radikalak dauzkaten edo dauzkagun pertsonak, nik ezakit oso radikalak diren, ez daukagula interesik gauza aplikatu edo interbentzioetan, beste alde batetik ematen du interbentzioa egiten duten pertsonak askotan, bueno, pues lehen esan du ba mezela, feminismoa falta zaiela ez dakitzer, nik uste dut, badela garaia, ez dakit, reformismo radikal bat egiteko, edo anarko-reformismo bat, edo radikaltasun realista bat, ez dakit zein den kontua, baina uste dut hautsi behar dugula dikotomia hori posible dela, diskurtso radikal batetik eta ikuspegi radikal batetik, esan nahi dut erroetara joanez, gauza konkretuak egitea eta gauza horiek eraginkorrak izatea. Bestela ematen du,
egin alduguna posible hori horrek funtzionatzen duela, baina zaigula gustatzen eta utopikoak ez duela inoiz funtzionatuko. Nik uste dut badagoela hor bi gauza hauek elkartzea eta ikuspegi sakon batetik lan egitea gai honen inguruan.